Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak prest ditugu. Irrati bidez entzun gai, Twitch bidez ikus gai, euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak batzen dituzte, kontatzen dituzte, partekatzen dituzte, sustatu.eusen. Guk batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen ditugu Luistxo Fernandezekin. Egunon, Luistxo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues gaur kontutxo batzuk azaltzera, eta Twitchetik behintzat bideo batzuk ere ikusiko ditugu, agian barregarriak. Aurreko saioan esan zenen sorpresa bat egongo zela, eta... Hori izango da. Vale. Sartuko gara horretan. Primeran. Bueno, albiste batzuk partekatuko ditugu, kontatuko ditugu, eta nondikan hasiko gara? Bueno, Fedibertsoa delako horrekin, lotutako pare bat gai, albistea, bueno, Mastodoneko ari batean, albistea baino gehiago azalpenak irakurri genituen, zehazka iparraldeko ikastolen elkartearen bigarren hezkuntzako zentroak, Bernat Pare lizeoak, bertan irakasle batek zientzia numerikoa eta teknologia izeneko ikasgai bat dago, Frantziako hezkuntzan, zientzia numerikoa informatika deituko litzatekena hegoaldean da, eta, bueno, SNT, euskaraz itzulita. Eta SNT irakasleak Fedibertsora eraman ditu bere ikasleak ikasgai batean, ez dakit dan urteko plangintza bat edo hiru hilekoa, baina sortu dute eskolaren baliabideetan bertan Mastodon sare bat, eta Pixelfed dela baliabide bat argazkiak kargatzekoa. Honekin aurre azaldu genuen jala aste batzuk egia egin behartzela, eta orduan ariketa azalpen luze batzuk eman ditu Mastodon orokorrean, irakasleak, eta adibide bezala, sare hori bada bertarako, ez? Baina, bueno, lotu daiteke bestearekin ere bai. Eta, bueno, ikasleek egin behar dituzten ariketa batzuk. Adibidez, argazkien Pixelfed izeneko plataforma horren bidez, aipatu dudan egutegi irako argazki proposamenak, iparraldekoak, beren ingurukoak proposatzea, Mastodoneko instantzia horretan nola elkarrizketa dan, sare sozial bat, Twitter bezalakoa dan, arau batzuk idaztea, eta gero jarraitzen, suposatzen denez, hau da, hemen nola jardungo dugu ikasleen artean, irakasleen artean, zibilitate arau batzuk idaztea, eta gero, horiek idatzi ondoren ere beste ariketa bat, astean behin, kanpaina moduko bat, eta ikasturtean ze ikasi duten aste horretan. Hori arriskatu iruditzen zait, eta animatzen dian zerbait esatera. Ikasi dugu Mastodon, beste ezerrez. Barkatu txantxa, ez? Eta, bueno, irakasleak ez du izenik, abildua errota zazpi, olako zerbait da, artikulua sustatun dago, eta sustatutik esteka egiten duzu pertsona horren kontura, eta sustatu nahi duenak, esperientzia beste ikastetxe batzuetara eramateko, hor dago, ez? Zertarako helburu bezala hola puntu batzuk zertzen ditu, gure plaza numerikoa propioa sortzeko, eta azken honen elkarbizitzaragoa finkatzeko. Eduki interesgarriak sortzen ikasteko. Algoritmorik ez duten sareak ezagut ditzaten. Euskarazko kultura digitala sustatzeko. Bueno, helburu jator batzuk, eta ez bakarrik helburuak, iruditzen zait metodoa ere majoa dela. Bueno, hori izan da lehenengo albistea, eta aipatu duzun bezalaxe, lotura dago bigarrenarekin. Bai, horrekin lotuta, bueno, hain zuzen, Fedibertso delakoak daukan gauza bat da, norberak, bueno, software libreko plataformak dira, eta norberak
maila informatiko bat baldin bauka, eta zerbitzari bat baldin bauka, sarera konektatu dezakena, jarri ditzake bere instantzia, ezta? Baina bueno, pues, erabiltzaile gehienok egiten duguna da beste norbaiten erabili. Eta euskarazko zenbait instantzia lotuta jarri dituenak, mastodon.eus, pixelfed.eus, hori delakoa, badago lemi.eus izeneko foro plataforma bat, eta zer gehiago Pertube izeneko bideoa gordetzeko plataforma. Bueno, horrenak, olako batzuen, ez euskarazko Fedibertso osoaren, baina Fedibertsoko adar batzuen arduraduna edo antolatzailea edo koordinatzailea da talde bat, abarazka taldea, eta bueno, diru kanpaina. Igaz egin zuten lehen aldiz diru aportazioen eskaera bat, eta urten beste bat, eta iritsi omen dira ja, datorren urterako aurrekontu moduko bat osatzera, uste dut. Bueno. Iruditzen zait, prestatu duten aurrekontua dela 1.100 euroko, zer da hori. Bueno, baina batzuek jarri dute, nik ere jarri duen pizkatxo bat, baina, bueno, ez da ingarestia ere. Zema futbol partidu dia hori, ez? Kuadrilla partidu futbol batea jutea, aski da. Bai. Hala da. Lehen maila gizonezkoena bada behintzat, ez? Eta uste dut, egia esan ez dakit zenbat partidu diran, Fedibertso bat. Bueno, baina hor dago, bildu dute minimo bat, baina kanpaina irekita dago, eta, bueno, pues, gonbidapen bat entzulei, Fedibertsora hurbiltzeko, ezagutzeko, bintzat, erabili, ikusi. Eta gero, beste urrats bat, zerbait aportatuz, pues hori, ez da zerga hain handia, iruditzen zait tarteka zerbait beharko balu askoz diru gehiago, baliabide gehiago, zaila izango zen, beste modu batean antolatu zitekeen, baina hor dauden voluntarioen nola idean, eta bueno, merezi dute bultzadatxoa, nire. Hori da, eta bueno, albistea sustatu.eusen, eta albiste bertan ere, aipatu dituzun paperjale edo Pertube eta esteka guzti. Hori da, estekak hor daude, eta zeintzuk dian Fedibertso abarazkak eusten duen Fedibertsoen oinarriak, eta gero laguntzeko beste esteka bat ere. Oso ondo, eta nostalgia puntu bat ere? Bai, bueno, larun batean izango omen da, Donostian, bilkura bat, Son Goku euskaraz hasi zenekoa. Eta da, bete diralako, ez asteburu honetan baizik eta izatez, onjala 15 egun edo izan zan, 35 urte, Son Gokuk euskaraz lehen aldiz egin zuela, 1989an Dragoi Bola estrenatu zelako ETV baten, eta orduan Donostian dagoen Fantasia eta Beldurrezko Zinemastearen barruan, dute alako ekitaldi bat, Donostiako Antzoki Zaharrean elkartuko dira, ahots batzuk, Sebe Atentzia izeneko bikoiztaile bat omen zan Son Goku eta Gohan. Nik enuen ikusten hau, ez dakit zure ezagunak ite zeizkizun, pertsonaiak, ez da ere. Jose Felipe Osmendi, beste bikoiztaile eta Freezer izeneko pertsonaia bat omen zan, eta haiekin egongo da, bikoizketa eta itzulpena prozesua zuzendu zuen profesionala, dela Xabier Ramuriza, bertsolari eta idazlea, ez da. Gaur bikoizketa gutxi dagoela eta, baina, bueno, gogoratzekoa da, garai batean inbertsioa egin zela, eta kalitatea handiko produktuak sortu zirela, eta, bueno, sortze dago. Artikuloren batekin, nun ikusi daiteken ere jarri dugu. Modu piratila bat dago, eta legalagoa. Baina, bueno, gero pista iritsi zait, ez dago artikuloan egatzita, gehiago jakingo dugunean jarriko dugu, Dragoi Bola euskarazko guztiak etorriko dirala EITB-ren bale. Nola daba? Oin. Ze, primeran? Ez, primeran nagusiena. Makusi. Bale.
gaztetxoen plataformara iritsiko omen dela, dago igola guztia, eta bueno, bueno, hori albiste ere izango da. txikientzat eta ez zain txikientzat, Luisio. Bueno, ni harrapatuen induenez, baina izan orain engantzatuko, baina beste batzuk bai, beste batzuk bai. Bai. Hori da. Bueno, hauxe, aipatuta, Luistak aipatuta, sorpresa. Dana azkar kontatu dugu gaurkoan. Bueno, orain sartuko gara, a ver, bueno, pantalla partekatuko dut, bintzat, Twitchetik ikustea. Gure saioetan, adimen artifiziala ezin delako falta? Bueno, igual hori da. Bueno, orain dela egun batzuk, irailean, albistea atera genuen, Hailuo era sistema txinatar batean, bideoa sortu zitezkela testuarekin. Asmatu genuen interfaze txinoan ze jarri behartzen, ingelesez jarrita edo itzultzaile automatiko baten bidez, eta Donostian alako espazio untzi bat lurreratzen, eta alako osatzokin ditugu. Bueno, Hailuo delako sistema honek egin du pixkat despegia, nonbait, txineratik ingelesera itzuli dute euren sistema, beste helbide bat ere jarri dute, errazago nazioartean edadadin, eta debaldekoa izaten jarraitzen dut, eta segitzen du 5 segunduko bideoak ematen. Baina kasu honetan, argazki bat, beste aukera bat ditu diote, argazki bat igotzen duzu, eta animatu egiten du. Ados. Eta hor daukagu Paco Aristi, den argazki bat. Bai. Hori kargatu dugu, eta ze bideo sortzen du? Ontsi ikusiko dugu. Ez dugu entzuten. Ez dugat soinurik, ez ditu izketan jartzen. Baina ez ditu izketan jartzen, baina ez da bideo bat, da, argazki batetik elkarrizketan jarri ditu bi pertsona, hor, dantzari bat dago, dantzari jantzita dagoen neska bat, eta azten da izketan Paco Aristirekin. Baina ikus dezagun, fantasia batzuk ere badaudela. Dago, norbaitek argazkian, ikusten badu argazkia, norbaiten eskua agertzen da. Bai. Beste hirugarren pertsona bat zegoen berriketa honetan, Wikipediatik atera duen argazki da. Eta pertsona horren eskua zegoen hor, zerbait azaltzen da izala. Bai. Ikusi bideoan zer gertatzen zaion esku horri. Atzamarrak sortu. Sortzen zaizkio. Alien bat da. Ikusi, atzeko jendea ere mugitu egiten da, baina da beste presentzia arraro bat ere bai. A ver. Atzekoa mugitzen dira, baina badatu hor izaki bat bakarrik gorputzaren azpiko partea daukana. Ai, ama. Ez dakit ikusi duzun. Bai. Poltsa urdin edo zerbait urdinek. Ze gertatzen da honekin, aluzinatu egiten dutela. Argazki bat hau komentatu, albiste bat izan zen, norbaitek kritikatu zuen Imanol Pradales lehendakariaren trajea, ez dakila azten konparatuta Espainiako erregearekin, da horren argazkia igo dugu, eta hor daude biak kamerara begira, baina animatuta esateakoan, elkarri begiratzen diote, eta aldatu iten ditu horpegiak. Hori bat emar nien? Eran Pradales da, baina albora begiratzen duenen ez da Pradales. Felipe Seigarrena pizkat zela. Bueno, bai. Begiratzen dio arpegi txar bat egin, bai. Serio jartzen dira. Orduan, arpegiak aldatu iten ditu. Ere bai. Ez nola bai. Gero, ariketa zailago bat proposatu dio. Astoproba bateko argazkia. Baoterak adimen artifizialak zer dan astoproba. Astoproba. Zer gertatzen dan harri horrekin eta asto horrekin, eta ikusi. Hemen ere aluzinazioa flipantea. Harria berez mugitzen da. Eta pertsona bat sortzen da. Bideoan esplikatuko dugu, argazkian zeuden bi laguntzaile astoari eta bere harriari, tiraka edo, bat gortz eta bestea alkondara urdinarekin. Eta astoaren aldamen batetik sortu iten da pertsona, gauzatu iten da, Terminator bat etorkizunetik etorkita bezala, eta harria ere bera bakarri mugitzen da, astoak egin behar. Ai, ama, bai.
Eta beste aprobatxo bat, margoi egin dugu, eta, bueno, Aurelio Artetaren idilioa kirol zelaian, ikusi dezagun, eta, bueno, barriketan, eta bueno, neskak pigarrero egiten du, baina, bueno, ba, Bueno, ligue bat. marrazki biziduekin igual errexagoa. Ok, orduan, orain, beste proba bat egin dut, eta honekin bukatuko du. Atala nuen argazki bat gure bideo emanaldi batekoa. Vale. Zu eta biok eroten gara hemen, pantailan, elkarren ondoan, berriketan, orduan, enion bideoa pasatu. Atala nuen fotograma bat, esaten dana, hemen gu biok elkarrekin, eta ber zer gertatzen da. Arpegia aldatzen zaigun, radales egin bezala, edo zer gertatzen da. Ikusiko dugu. Ai, ama. Baina gero erreixa da. Ai, a ber. Hor gaude, ez da? Gu gara, ez da? Bai. Bai, hor daude, Luistxo eta Anaitze, hemen gure bideo horietako orain bezala, eta orain play emango diot, ez da benetako bideoa YouTubera igotzen duguna gero. Bai, hori da. Epa! Zer egin duzu kaskoarekin? Eta belarritako jarri dizkit, uste. Berriro emango diot. A ber. Kaskoa daukazu, baina beste bat jartzen duzu. Eta gero kentzen duzu, eta ez dakiz zer daukazu. Belarritako bat jartzen dit. Eta gainera ikusi, horren geldidean eman diot, seguratik, etorri zara, partekatutako pantailaren nire Bai, teletransportatu egin naiz, ados. Eta orain kasko, orain dituzun kasko arroxa horiek, jantzita dituzu, baina berriro jantzina dituzu, zerbategatik. Ni normala naiz, ni naiz normal. Gainera uste dut arpegi ez dira asko aldatu. Zuri egira arrarrotxo bat ikusi ditut, baina kaskoa jantzi duzu, kaskoa da tokian, eta gero kendu induzu. Bueno, izugarria da. Bueno, txorakeri bat. Claro, baina hau guztia, sortzen baldin baduzu bideoa, eta gero gainetik, ahotsa. Bai, claro, urrengo urratsa hori izan, behar da? Argazkiak kargatu eta jarri ditzazu hizketan euskaraz. Bai. Euskalo zer esango dugun. Claro. Asko bikoitza jasten ditugun bezala, niri ere gai zait gaur aldatzen. Kasko bikoitza jasten ditugun bezala, zer esango dugu. Pentsa. Asteroide bat erori da, amoroton. Bai. Ez dakit, gaur egun, gainera mugikorrarekin egin daikezu off ahotsa hori, eta gainetik jarri bideo hori bati ahotsa. Beste tresna batzu badaude, ahotsa ematen diozu, eta hanbotx hori imitatzen du, orduan. Tresna txinetar honek egiten duena, bideo sorkutzako ikusi ditu beste tresna batzu, baina orduan da, eta holaxe dabil, eta bueno, saioak animatzeko ere balio du, ez? Beti albiste serioa. Saio batean, ez dakit ze saiotan aipatu zenuen. Igual egunen batean gu faltan eta saioa egin daiteke. Jazta, digitalki sortuta gaude, eta kasko faltan ere ez gaude. Nire kaskoekin nago irudian, baina nik nire kaskoak ondo daude, por lo visto, zureak dira kenduta jarri, behar zutenak. Hauxe da, hau bideoa YouTubera igotzen dugu, eta bideoaren beste bideotxo hau ere jarriko dugu, eta bueno, multimedia egin du aste honetarako. Oso ondo. Primeran, Luistxo, mila esker, beste behin gurean egoteagatik. Eta torren astean, gu ez bagara, gure avatar virtual batzuk izango dira. Hori da. Primeran, ondo izan. Igualmente, agur.